Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Entze Euskaraldiko puskatxo bat dinamika ekimenero dinamika honi. Eta euskeriai bultzada bat, eta bueno, herritxak ez pautzen olako gauzak eta ausolania, gauzak ez paitxu ditzen, zein egitzen zuen. Da izan da, gustora, olako gauzetan beti gustora. Ambientia ondo, Justo, ambientia, jendia. Pikiak, pentsau biharra, hau ez da bakari xurrutian. Eta gero jendia, animau da, gu pentsatzen ginen beti zailagoa dela, hola... Bergaran beti ez... Ostegun gordin baten, hola... Baina jendia oso animauta. Tuterara gure ahotsak gertu daude. Motibauta bintza bagare, orduan... Hitzpila jarri ditugu, baina enterauga ez gala honenak izan. Baina, bueno, aber hurrengo jolasetan eta hartzen dugu neurria. Hori da. Nik uste dut kantu ginearako aukerak eusko ditugula, ez? Bai, nik uste dut baiet. Musikaletik eta nik uste dut ondo gabizela. Bai. Nahiko aktualizauta gare hortan. Nik uste lehengo bigarrengo zela. Eta gainera... Justru zaila guiko gula, beste taldeko batzu tranpa etxen ibili die eta hortxe ibiliko. Baina lehengo bigarrengo ontxe gora dingo, osea, que bai. Nik uste dut, esperantza daukagula. Bai, esan gait eurei. Eurako solistu badi eta ni kallejeruan ez, orain mezkla honein du, nik uste bai. Ondo, nik uste dut danetekin bidala, hai pintxo botetan, bai eskoletan, fabriketan edozein tokitzen, eta gaur gustora gaiz eta ondo. Euskaraldiariekin daitzezi. Kargiak hau erosen arlotan onde bile behinkela, ez da? Pentsatzen dugu urrengo frogan, belaunaldi diferentietako partaidiak eukitza, errezeukiko gula irabasteko, hemen dagoen ezagutza batuta, aurrera. Aurreko jokutan ibiliera oso ondo, ez da? Bai. Gehixen bat lehenenguan. Izpila bat asmatu ditugu, eta gero bigarrenean pixkat kaskaro, baina ondo, Baina trampatxo batzuk egon dira. Bai, eta oingo guauko urrengorako zen musika saliaga, eta uste duk ondo ibiliko gala. Bai, baina trampak indabe batzuk, Bai. Arantzadi ikastolak antolatu dugu hau, Euskaraldizan inguruan jendia xaixatzeko, parte hartzera dinamika hontan, eta bertatik animatzen zaitzuegu nahi daben eta aldaben danak parte hartzera. Aukera ezberdinare hortarako, bakizue, Belarri Prest, Obizi, ikan parte hartzeko aukeria dago, eta aldo zuen danok eta nahi dozuenok, animau parte hartzera.